Euskal Herria Irratian, Metrópoli Forala. Ekonomia solidarioaz eta alternatiboaz mintzatzen gara tarteka marteka Euskal Herria Irratian. Reas elkartetik etortzen zaigu Miguel Ángel Llamas, Pitu, egun honetan ongi etorri. Kaixo, egunon. Eta arrazoi berezi bat oraingo honetan bihartik aurrera oso gerazpanago eta apirilaren 12 arte Reas Nafarroak ekonomia solidarioaren 18. jardunaldiak eginen dituelako Iruñen, ezta? Eta gai berezi bat protagonista, etxebizitza. Horixe, etxebizitza, hor jarriko dugu fokoa, azken aldi honetan, azken urte hauetan ikusi dugu zer gertatzen ari den etxebizitzarekin, nola hain zaila egiten den bermatzea etxebizitza eskubidea, alokairuen prezioak igo, etxe bat erosteko zailtasun oso handiak, oso dena oso garestia, eta inkluso jendeak kalean txerik gabe, ez? Eta egoera honi fokoa jarri nahi izan diogu, gainera gure ikuspegitik, ez? Ekonomia solidarioaren ikuspegitik bermatu behar dela eskubide hori, eta guk egiten dugun proposamena da jendea antolatzea, kooperatibak sortzea eta etxebizitza etxebizitza kooperatiboak eredu hori finkatzen joaten. Beraz, arazo horren aurrean, etxebizitza eskuratzeko zailtasun horren aurrean, etxebizitza kooperatiboak bidean jartzeko eta garatzeko proposamena. Gaur, gonbidatu berezi bat, ekarri dugu, gainera, nor daukagu gure artean. Hori da, Pepa Velasco, kaixo Pepa. Egunon. Berako bizitza zareko kidea da, bizitza zarean etxe bizitza kooperatibo hauek eta horrelako proiektuak biltzen dira, eta Pepa, zuk parte hartzen duzu hemen Iruñan kooperatiba batean. Kooperatiba batean, etxekonak. Ni etxekona batekoa naiz. Eta hor daramatzagu 8 urtez saiatzen ateratzen eredu berri hori. Eta, kobizitzan gaude, kobizitzan badaude beste eredu batzuk, beste kooperatiba batzuk, bakoitzak dauka bere berezitasunak eta momentu ezberdinetan daude. Aizu, eta zuen proiektua bereziki, konkretuki, zehazki, zein da? Gure entzule horrek jakin dezan, txikitik handira. Guk eskaintzen diogu edo saiatzen ari garela ateratzen aurrera zartzeko beste modu bat. Hemen gizartean dauden aukerak ez ditugu gustoko, eta gainera negozioa dira. Orduan saiatzen ari gara egiten beste zartzeko beste modu bat desberdina, eta zein da hori. Elkarlaneko etxe bizitzak, eta zer esan nahi du? Gu elkartuko gara, berezi gara 45 lagun, elkartu gara, eta saiatuko gara bizitzen elkarrekin. Elkarrekin ez bakarrik elkarri laguntzeko, baizik eta erabakitzeko zer egingo dugun, noiz egingo dugun, nola, norekin, eta hori da gure helburua. Guk izatea gure zahartzaroaren jabeak. Orduan izango dugu eraikuntza batean, egongo gara, eta egongo da arlo pribatu bat, izango dugu bakoitza gure apartamentu tikia, eta gero amankomuneko eremu batzuk. Izango da sukaldea, jangela, egongo ira osasun ofizina tiki bat eskatzen digutela. Gizarte zerbizutatik. Gero izango dugu hainbat gelak ekintza ezberdinak egiteko, egingo ditugu guk nahi ditugunak, eta gero eskaintziko auzoan, egongo garen auzoan ere eskainiko dizkigu hori, hainbat ekintzak eta hainbat gauzak irekitzeko. Eta gutxi gora bera, zema jende biltziko zarete bertan? Guk badugu 42 apartamentu eta 55 persona inguru egongo gara, segun.
Eta bakoitzak bere etxe bizitza Bai, propioa, txikia, pensatzen dut. Txikia, oso txikiak dira gela bakarrekoak edo bilo gelakoak, eta 50 metro, 60 metro inguru bakoitzak, eta gero beko solairuan, aman komuneko zona. Eta hauek izango dira benetako elkarlaneko bizitoki guztiena. Aizu, eta persona bakarrarentzat, birentzat, apartamentu bakoitza... Pues badago hori, bi aukera hori, bi persona baldin badira, elkartuko, biziko dira bilogelako apartamentu batean, eta gero bakarra baldin bada, pues, gela bakarreko batean. Horrelako proiektu batek, batek pensatuko du garestia izango. Bueno, garestia, konparatzen baduzu zaharetxe batekin, eta konparatzen baduzu ordaintzen badiozu ondo zuretzean egongo den persona batekin zaintzen, ez dauka zer ikusirik. Bai egin behar dela, zergatik egin behar dela. Guk eskatzen duguna da administrazioari lur saila ematea. Izango da lur saila publikoa. Baina guk eraikuntza egingo dugu, eta ordainduko dugu, claro. Eskatuko dugu mailegu bat, bankaetikari, eta gero ordaindu behar da. Orduan, claro, izango da esforzu ekonomiko bat ere izango da. Baina konparatzen baduzu, orain dauden aukerekin ez da ingarestia. Pepa, gauza bat. Bai, esan. Zuk, adina bat daukazu, suposatzen dut, etxe bat izango zenuela, no? Propia, bai. Etxe propio bat. Zergatik, sartzen zara, olako abentura batean, zeren uste dut gainera, zuk lehen aipatu didazu, prozesua oso luzea izan da, polita, baina ziurrenik gogorra, eta datorrena, zuk esan duzun bezala, saiatuko gara elkar bizitzen. Saiatuko gara, nik espero dut ondo gotea eta denak elkarrekin bizitzea, baina, batek daki. Pues nik oso garbi nuen, zartu nahi nuela lagunekin, zartu nahi nuela en konpainia, eta ez nuen egon nahi bakarrik, eta gainera eskaintzen duguna da beste eredu bat. Eta nik uste du gizartean egon behar dela. Dagoena da pribatua gehienak, eta da negozioa. Orduan nik uste dut eskaini behar diogula beste aukera bat, nahi duten personei, hori bai, nik uste dut hori bakoitza libre gara aukeratzeko. Eta nik oso garbi nuen, ni sartu nintzen 56 urterekin ja, historia horretan, oso garbi nuen zartu nahi nuela horrela. Ez nuela zartu ez niretzean bakarrik, dauka bikotea eta labak, osea, ez nago bakarrik, baina zartu nahi nuen lagunekin, eta elkarri laguntzen, nik eskaintzen, niri laguntzen, osea, egoera horretan. Nik uste dut oso polita dela, eta erabakitzen nik zer nahi nuen. Gaur egun, 63 urte dituzu gutxi gora bera, ez da? Bai, gutxi gora bera ez, 63. Gazte gara gazte guztiak, gure gertu gabiltza. Haizu, horrelako proiekturik Iruñean, Nafarroan bada? Bai, badaude gehiago. Orain, Iruñerrian bi gara, etxekonak eta etxekide, eta ja lur saia dugu, eta prestatzen ari gara proiektu arkitektonikoa ja hasteko eraikitzen. Gero badaude Iruñan ere, badaude bestek, Iruñan bertan ez dago, badaude landa ere motan badaude beste 3 Nafarroan, da, Amarauna, Arterra, Bizimodu eta Zabaltzar, eta gero badaude beste bat hasi berriak direna eta proiektuan daudena dira Karabaina eta Artizarra. Orduan, eta haiek berdin zaie, hirian edo herrietan. Orduan badaude proiektu batzuk hasi berriak eta bakoitza dago momentu desberdinetan. Adibidez, Arterran, ja daramatzate 11 urtez bizitzen, osea, ez da berria. Gu hori erekiko dugu ja gure etxea, beste batzuk hasi berria. Eta bizitzak nik uste du babesten dituela guztiak laguntzeko pres eta hori aurrera eramateko zailtasun asko daude bidean, zergatik. Eredu hori ez dago legetan. Zer gertatzen da, joaten pasara, haziendara, esaten duzut ordaindu behar duzu beza hori, etxe bizitza bat arrunta izango baliz bezala, baina hori ez da horrela. Orduan, nik uste dut ireki behar dela bidea, bai sozialki, bai administratiboan, ez? Legetan ez dagoela, orduan
orain ikustu dut, orain gobernua saiatzen ari dela ateratzen lege berri bat, non isladatuko duten gure egoera, eta elkarlaneko bizitokiak agertuko direla, eta ja izango dela hori reglau, ez? Baina eske da oso bide polita, oso polita, baina gogorra, bueno, lan asko ematen du. Eta aldatzen du asko, igual, ez, pues orain arte guk buruan izan dugun eredua, ez? Eredu, azkenean zure etxe propioa duzula, eta gero, zu hiltzen zarenean, edo erresidentzia batean bukatzen baldin baduzu, pues, bueno, pues herentzian uzten duzu, edo, bueno, auskalo, ez? Eta eredu horrek, eredu horrekin pixka bat apurtzen da, zen, bueno, ez dakit zuen kasuan, baina askotan, ez, etxe kooperatiboetan, zua zara etxe horren erabiltzailea, baina ez da zure propietatea. Zu hiltzen zarenean, etxe horretan beste pertsona bat biziko da, baina ez da zertan izan behar zure familiakoa. Hori zuek nola kumatu duzu? Nik uste dut hori oso importantea dela aldatzea txipa, ez? Guk azitu gara gizarte batean non erosi barko genuketxe bat bizitzeko bestera zegoen ez daukerarik, eta hori da nik uste dut beste aukera polita jabetasuna kooperatiban geratzen da, eta guk erabiltzen dugu kooperatibak ereki dituen apartamentuak. Gure kasuan zer gertatzen da, gu heldua garenok badugu etxe propioa. Orduan joango garenean bizitzera, elkarlaneko bizitoki hauetara, gure etxe bizitza propioa geratuko dira nasubintzan, alokariu sozialak egiteko. Claro, izango da pizka bat hori, zer egiten duzu zure espekulazioa ez dugu egin nahi, alokatuko dugu, baina hori nasubintzan edo alokariu sozial batek, basua. Nik adibidez baditut 3 alabak, eta orduan alabak daude alokatuak ez dute etxe bizitza propia, utziko dieta hiei, baina igual ez diete ze kobratzen, ez dakit, ulertzen didazua, izango da, hori, hartu emana hori da, ez hitzaidan ateratzen. Hori, haiek ematen digute lursaia, eta guk ere eskaintzen ditugu gure pisu propioak hori, alokario basuak izateko. Aizu, bizitza kooperatiboa aipatzen ari zara eta elkarrekin bizitzea, baino urteak aurrera, adinean aurrera goazela, zahartzaroak sortzen ditu behar bereziak, zaintza bereziak, aterpe horretan ere, izan beharko lirateke, langileak beharko lirateke, ezta? Otordua prestatzeko, zure beharrak goizetik, modu egoki batean, ariketa fisikoak eta laguntzeko, hori guztia ere barruan dago. Bai, begira, 10 urte hauetan izan dugu denbora denetaz pentsatzeko, eta, saiatu gara dena borobiltzen. Gu badugu dokumentu bat, eta asambleak onartu du, izango da dependentziako dokumentoa. Gero zer gertatzen da, eraikuntzan ere baditugu 2 edo 3 logelatxo horrelako personak lo egiteko eta egoteko gurekin, behar izanez gero. Gero izango dugu, hori igual adibidez, bazkide batek ezin badu ordaindu persona hori lagunduko diogu ere bai, ekonomikoki, dena dago ja, pentsatua, nola egingo dugun, dependentzia helduko da guretzean, helduko da leku guztietan, orduan egin behar dena da, saiatu konpontzen, zer gertatzen da, horrelako lekuetan bermatuta dago, gero eta beranduago etortzen dela dependentzia. Aktiboa baldin bazaude, eta zuk erabakitzen baduzu zer egin nahi duzun, azkenean dependentzia askoz beranduago heltzen da. Orduan, eta baina kontemplatua badugu espazioak, badugu laguntza ekonomikoa, eta gero, salbuespen batean ikusten badugu ezinezkoa dela persona hori gurekin bizitzea, atenditu ezin dugulako, orduan bai pensatuko dugula beste formula bat. Etxe gabetuko dute eta listo. Etxe gabetuko duzuela eta listo. Aizu, 10 urte, asko pentsatzeko, hausnarketa asko, are gehiago. Pentsatu dute ere, behar dutela norabait itxaron zerrenda bat, sartzeko. Eta jari dira bilatzen jendea, porque claro, eriotza ere iritsiko da. Orduan, jendea ordezkatzeko, badute zerrenda, hori nola doa, a ber. Bueno,
A ber. Ari zarete jendea bilatzen, ez? Ba, bueno, bai, orain bai, etorri da jende asko, ja. Non eman behar dut izena? Bueno, pues hori sartzen zara etxekona bateko web orrialdean badago korreo bat eta telefono bat eta idatzi eta etxekonak bat. Bat esaten dugu, posible dela esatea 2, 3, hori da gure asmoa. Eta, aber, zein zen galdera, barkatu? Hori ari zaretela jendea bilatzen. Bai, zer gertatzen da, karo, bete baritugula 42 apartamentu. Orduan, orain gaude, pues, falta dira 8-10 bat, baina badugu itxoiten jendea. Dena den hori da prozesu bat, osea, zu deitzen baduzu, egongo zara 6 hilabete, gurekin ezagutzen gure proiektua eta ikusten aberea gustoko duzun, eta ea onartzen duzun hemen duguna egina, eta 6 hilabete hauek pasatagera, 6-9 hilabete pasatagero, aukera izango duzu sartzeko. Baina zer gertatzen da? A ber, nola azaltzen dudan. Guk mantendu behar dugu oreka bat adinean. Zer gertatzen da, baditugulo tramo batzuk non adina desberdinetan. Ez hartzeko denok batera. Eta ez izateko hasieran dena gaztea, baina gero zartuko gara denok batera. Orduan mantendu behar dugu oreka hori. Orain ja 75 urtetik gora ja dugu bete-betea. Orain etortzen ari den jendea da gazteagoa 60, 62, 63, eta badugu bat 59 urterekin ja. Ja, pentsatzen ari dela, hori bere etorkizuna dela, eta sartu nahi dela. Orduan, hori oso importantea da, mantentzea adinen oreka, denok batera ez hartzeko. Orain arte, bestelako fenomeno baten berri geneukan, ez da? Co-housingak eta horrelakoak, ez da? Bai, zure apartamentu txiki bat izatea, gero konpartitzea, bestelako eremu batzuk, hori kontatzu duzu azken batean zuk, baina hori zehazki hau ez dela. Azpimarratu nahi duzu behin eta berriro, ez da? Zer? Hau co-housing bat ez dela. Nik uste dut oso importantea dela... Espekulatzaileak ere co-housing izen horrekin... Co-housing da oso hitz irekia. Eta sartu alda bai pribatu bat edo publiko bat. Guk nahi duguna da izatea guk gure jabeak eta eskaintzea hori gizarteari. Eta irabazi gabeko asmorik kooperatiba da. Kooperatiba da bakarrik transmisioa egiten duena. Eta laguntzen diguna, eta ez dugu irabaziko dirurik. Kontrakoa jarri behar dugu hori eraikuntza egiteko. Baina co-housing hitza aipatzen baduzu, sartu alda hor pribatu bat, egitea eremu publikoa, osea pribatua, eta mankomuneko eremua, eta esatea co-housing dela. Ulertzen, osea, nik uste dut importantea dela, desberdintasun hori aipatzea, ez? Eta, bueno, ari gara aipatzen hemen, etxekide eta etxekonak, adibide esanguratsuenak Iruña herrian, eta dela ja senior, ez? Heldua den jendearentzat, baina adibidez, orainko bizitzan eta jardunaldi hauetan agerian utzi nahi duguna da, hau ere, eredu honek ere balio dezake beste adineko jendearentzat, gazteagoa den jendearentzat, inkluso beste zerbaitengatik biltzen den jendearentzat, artisarra adibidez LGTBiko karabaina gazteak dira. Belaunaldi artekoak ere badaude. Hor sartzen da gauza bat eta da zueka adibidez, bazenuten, ez? Aldez aurretik bazenuten etxeak, baina orain gazteak direnak eta igual diru asko ez daukatenak, hau nola egin aurrera, ez? Olako proiektu batekin. A ber, konparatzen baduzu piso batek balio duenarekin, eske hori da, merkatua oso arestia dago, orduan bai jarri behar duzula dirua, gu jartzen dugu diru bat hasieran, ez? Diru hori usten baduzu, edo joaten bazara, eta gure kasuan hiltzen bazara, porque gertatuko da, bueltatzen dizute diru hori. Baina gero hilabetero badugu kuota, diru bat, ordaintzeko amankomuneko gastuak, gero ordaindu behar duzu prestamoa, eta gero bai usten dugula pizka bat elkarri laguntzeko. Ulertzen, behar baldin baduzu persona bat eta zin baduzu ordaindu, kooperatiba lagunduko dizu. Baina gazte batek adibidez nik ikusten du nire alabek
dute oso soldata basua orain. Eske soldata dira oso basuak, orduan ezin dute erosi pisu bat, baina bai sartu aldutela, pues, 30, 40 euro horrelako proiektu batean, eta gero poliki ordaintzen hilabetero, ailokaru bat ordainduko balukete bezala, ulertzen. Orduan, segun eta zerekin konparatzen duzun, ez da garestia. Hemen funtseskoa da lursaia, eta hor, oso importantea da botere publikoak, administrazioak... Lursaia da garestiena. Kasu horretan, Iruñerria nahi baduzu, bai. Haizu, etxekide edo etxekona, horiek referentzia nagusiak gurean, eta gogoratu dezagun, beste behin, ekonomia solidarioaren saretik antolatu duzuen etxe bizitzaren inguruko jardunaldi hau, ezta? 3tik, 2tik, 12 luzatuko dira. Gaineti bada ere, aipa dezagun... Bai, gaia ezberdinak jorratuko ditugu, bihar hasiko gara larrialdi gaur egun etxe bizitzaren inguruan dagoen larrialdiaren inguruan hitz egiten, 6:30 katakraken, 7:00 politika publikoak, etxe bizitzaren inguruko politika publikoak eztabaidan jarriko ditugu, eta Begoña Alfaro, Javier Buron eta Gloria Rubio izanen dira gurean. Apirilak 9 asteazkenean, baita ere 6:30 katakraken, etxe kooperatiboen inguruko esperientziak ezagutuko ditugu, eta oso importantea proiektu hauek ezagutu nahi dituena eta pixka bat buruan duena horrela bizi nahi duela, apirilaren 12 larunbatean plazaran egingo dugun tailer praktiko horretan egotea. Zen hor, ikusiko da nola montatu etxe kooperatiba bat, etxe bizitza kooperatiba bat, eta, dena den informazio guztia reasna.org webgunean aurkituko duzue. Beharra benetakoa dagoela, eta erronka etxe bizitza eskubidea bermatzea. Horretaz guztiaz, mintzatuko zaretela, egun hauetan, Iruñean, eta, oso aberasgarria izan da, Pepa Velasco, zure esperientzia ezagutzea. Eskerrik asko. Eta zure proiektua ezagutzea, mendik aurrera nondik nora joko duzuen. Miguel Ángel Llamas, Pitu, zuri ere, mila esker agur. Eskerrik asko jo.